Harrera oso nahi duzkue, Euskaldunak moduan, torrega eta lego gauzein duguna izan da jan. Baionako zentroa bizatitan separatua da, beraz bada Baiona txikia deitzen da eta Baiona handia. Laborantza hemen biziki presente da, biziki pertsonanitz hortaz bizi da. Alde batetik iruditzen zait biziki interesgarri gazten artean egiten duten hartu eman hori, hartu eman pertsonal hori. Garrizuko hartrak eta goantan dau ur berezia edo magikoa, eta suposatzen da aurrarek garbitzen mozorpe gisa edertu ditzen zarela. Goizontan joan gara Loreki kooperatiba bisitatzera, itxasun dauen kooperatiba da. Tentzina izan dituzkun analiziotik da, irratzaioa daukiela ikasleak montauta. Eta hor, behazela gauza gukan ez daukaguna. Hori gukileiko bai. Esplikatu diet, pixkat konpostatze prozesu hori nola egiten den, nola egiten da hartzitzen den edo hasten den fermentatzen, temperaturan goera zer den, eta gero esplikatu diet zer fabrikatzen dugun. Erakutsi diet ere paletak egiteko karte edo makina automatiko hori, eta gero ikusi ditute beste makina batzu ikusi dituzte martxan, eta orokorrean hori errandut zer den gure zer egina, eta nola ateratzen dugun egur erregaia, eta nola birziklatzen ditugun salikatuz hondarkin organiko guziak. Beraz, zer da saskiaren bahnean, bada haragia, izaiten alda oil asko, behikia, biloskia, xerkia errandut behar bada, eta badira ere baratzekariak, badira esnekiak, egiten dugu gasna, egiten dugu ere egiten ditugu esneki freskoak. Gure helburu nagusia da iparraldean eta Euskal Herrian laborantza iraunkor eta egikoi baten alde da egitea. Pentsamendua, zer da Euskaldun bizimodua, mintzatzea gure artean, bizitziko lura.
nik Ekaitz Mazurza dut izena, Sibirutarra naiz eta Biharko Lurren elkartean lan egiten dut. Biharko Lurren elkartea da nekazaritza ekologikoak garatzen duen elkarte bat iparraldean. Maitea paradisua, bizitzeko mendi itxasoan, gauza bat ez dut ulertzen ama, nola zain bati zerfatan dira, zerrendatu dituzten izenak, aratz gure beste anaiak, japatuak nire ondoan, orain itoki beltz eta hotzean. Maskaradak dira Siberuko ilauteriak hasteko. Normalean, urtahilean hasten dira. Izan da gauza berezi bat, maskarada normalki beti herri batek antolatzen du, herri bateko gazteriak. Eta aurten testu ingurua lakoa izan baita, herri batek iragarri zuen eta azkenan ezin zuen egin. Eta orduan guk ikastolako ikasle hori batzuek bestak lagundu gaitu. Piskate dana ginen, eta hola erokeri bezala ipatu ginoen egitea maskarada. Guk ez baitugu kanain beste denbora hasi gira urtahilean gestatzen eta hasiko gira apirilean ematen. Eta igandez egiten da, normalki egiten dira 14-15 bat, guk 5 bakarrik egiten ditugu. Goizetik hasten da, eta gauza importantenetarik bat maskaradetan da, bat da gazteen artean sortzen duen lotura, askotan herri berekoak izanik ere ez dugu elkar ezagutzen eta hainbeste igandez elgarrikin egoteak sortzen du lotura bat gure artean. Aukera xirosik ez dugu, borrokan txekitza lortu edo lortu, errienen taupadak erritmoa eman du, denak elgarrekin eman gabe hartu. Aukera xirosik ez dugu, borrokan txekitza lortu edo lortu, errienen taupadak erritmoa eman du, denak elgarrekin eman gabe hartu. Kantatzen dugu gure preso guztiari, pasaideak kalean tambentizmen. Bira gaingora atzeko zaindu izenik gabea, Miriku jaunek ezin usmatu sendagailuen jabea. Noiztik erratzu eta bidarrai diren euskal auzoegi, nola zaindu bat arte batean bilakatua denari. Agia bera 2000 sorgi noiz da nik dagon iturri. Pasaideak kalean